Naiz ez matxista, ez feminista. Nik berdintasuna nahi dut. Definizioz, feminismoak emakumeen eta gizonen eskubide berdintasunaren alde egiten du. Beraz, berdintasuna bada benetan zure helburua, ongietorri feminismora. Matxista ni? Ama eta erreba dauzkat eta. Bai, eta? Matxismoa familia giroan ere azaleratzen da. Lanaren nazioarteko erakundearen arabera, gizonek ordaindu gabeko etxeko lanei eskaintzen dioten denbora, emakumeek eskaintzen diotenaren herena da oraindik. Ez dakit. Nire ustez feminismoa urrunegi heltzen ari da. Harrigarria bada ere, horixe uste dute gizonen 154. Ziur aski, oraindik ez dakitelako batez beste, emakumeek gizonek baino 117,8 gutxiago kobratzen dutela lan berdina egiteagatik. Beraz, bai, oztopo batzuk gainditu ditugu, baina oraindik asko falta zaigu benetako berdintasuna lortzeko. Utzi mitoak, aukeratu datuak. EITB, gizarte transformazioan ekinean.